Esperientzia oso polita eta berazgarria izan da. Egunerokotasunean lehen adibidez euskaraz hitz egiten ez genuen jendeakin, ez nuen jendeakin, behintzat saiatu ingea euskaraz hitz egiten, eta iruditu zait herrian kriston giroa dola, euskara honekin, jende asko ikusi nuen apuntatzen, belarrik besteago eta kriston jende pila ikustea txapakin. Eta hola, zehose iruditu zaitena, hola, ez da egin nazan, polita lehen pentsatzen duen jendea igual euskaraz ezakina edo euskaraz entzutea, edo gure gana txapa bat zoinen ematekan bakarrikan, gurekin euskaraz hitz egiten saiatu edo hitz egitea. Dago jendea egunero euskaraz egiten dugula, baina poza ematen du euskara herria nola ikustea. Nolabait, batez ere nirekin daukadan erronka. Zailtasuna dauzkat, euskalduna naizelako zailtasuna dauzkat hola jarraian hitz egiteko, eta zailtasun baten aurrean beti erderara jotzeko joera daukadanez, hori zuzendu. Eta gero beste aldetik, ez ezagunekin edo erderaz hitz egiten ditudanekin, gutxienez saiatzea euskaraz egiten. Eta gero kuadrillan ere naiz eta askotan euskaraz egin, nolabai ohitura hori aldatu. Nire gana zuzentzen direnak normalian ohituta daude nirekin erderaz hitz egiten. Eta nolabai joera hori, junda aldatzen, baina batez ere aste honetan erronka izango da den dena kuadrillakoekin den dena euskaraz egiten.